Agur bero bat berriro, ikusentzule zareten guztioi. Hementxe da kontxa, hementxe da zailkatze estropada. Emakumen leialenik eta bengoz, biluze ziaboga bat, itxas mila bat eterdi, 2.668 metro. Zazpigarren bandera da jokoan, 5 aldiz Galiziarrek lortu dute garaipena. Joan zen urtean, Zumaiak, aurten, momentuz, 4 behar ditugu, 8 hautagai dira, eta 4 traineru izango dira gaur, ondorengo 2 igandetan hemen bandera bila aritzeko txartel horren jabeak. Ibon, postu batzuk ematen du seguru xamar edo banatu daitezkela, ikusirik San Juanek zer egin duen demoraldian, ikusirik Ibaika nola ibili den, Zumaia ere beti gora, baina Galiziarren bueltan zalantza gehiago, badakigu historikoki hau badakitela, arreta osoz prestatzen estropada hau eta horregaitik palmarezean goi-goian, baina ze iritzi duzu, izan aldaiteke hemen lehiotxo bat, sorpresaren bat, Meiraz aparte kabo dago, hauek apalago, baina adibidez esan dezagun, hori jok, aukerarik bai hemen gaur emakumen lehia hontan. Nik bai etxusten dut eta horretarako gogoan dut, aurten Pedreñan jokatu zen erlojupekoan, Eskotre Ligan zailkatzeko. Buruz ez naiz gogoratzen orduan izan ziren tartekin, baina segundu gutxian, 10 segundu azpitik, ontzit deixentez hartu ziren, eta niri Eskotrenen aurten zer gertatu den ikusita, okerra handia beharko luke San Juan barruan ez egoteko. Ibaika pitxin bat jetxi zen Liga amaieran, baina Ibaika gero normalean barruan behar du, eta gero, Zumaiaren inguruan izan dezagun, ez daukala zerikusirik, ekaineko Zumaia ark, uztaila hasierako ark, edo azken estropadan zarautzen eta ikusi genuen, horrekin nik uste dut ere, Zumaiak eta eskarmentuko jendearekin eta patroitza eta barruan beharko lukela. Hortik aurrera, Galiziak arpegi berriak baditu, besteak beste Sonia Boubeta, eta nik uste dut horrek ere emango diola, baina horiok ere nik uste dut aukerak badituela, itxasoa mugitu xamarrare badago, gaurko urgaina bintzat mugitua dago, eta bali izanan badira eta emakumeen liga honetan, estropa honetan, beste gagoetako bat, ziaboga izango da. Horra asmatu ezkero eta nik uste dut horiok eta Galiziarrek noski aukerak izango dituztela. Posterdiak izateko 3 minutu falta dira, begira non diren kaikukoak oraindik. Hauek gero lanean hasten direnean, 20garrenak izango dira. Eta dana ondo baldin badua, 6 eta 21 minututan edo abiatuko dira, baina ordu bete baino gutxiago, 50 minutu, hortik irtetzeko beste 7-8 minutu gehiago behar dira, Ibon. Bai, eta horratera. Gaur berok eta labur xamarra edo, nik uste dut egingo duela batek baino gehiago. Hori da, lehen aipatu egun trafiko horregatik, oraindik hor trenerua bota, tostetan jarri, enbarkea pasa kontrola mutilen izenak, epaileek banan-banan, zera egiten dituzte, gaina uste dut, bakarren batzuk gaur uartera edo ingurura. 3 pantalan jarri dituzte hori azkarra dira, eta, trenerua ureratzen denetik. Beroketa hasi arte, ordena joateko, ez da ezertxo ere behar. Eta bien bitartean, Meirako emakumeak hor dira, prest, epaileen agindutara kokatuta, aterka trainerua, prestatzailea Telesforo Abalda, eta Maria López izango da patroi lanetan, gaurko honetan gainera lehiaketa batzordekoek ere, adierazi dute, Lasurtegi bozera maila izan da, honin Lasurtegi eta saiatuko direla, zorrotz, zuzen, errastasunak eman bai, baina gero ordutegia bete eta hori izango dela helburua, eta estropada eremua gure ikuspegitik nahiko garbi xamar ikusten dugu. Eta oraintxe ari da azalpen bat ematen, badaezpadan, berdinketa balego, azalpena ematen ari da, berdinketa balego, badaezpadan, ikusirik zarautzen zer gertatu zen, oraintxe Lasurtegi jauna, lehiaketa batzordeko ordezkaria hortxe, hurbildu da, eta hau goizean ez da komentatu, batzarrean Ibon, eta ikusten da, badaezpadan, lehiaketa batzordekoek, zuzen, jokatu nahi izan dute, aldez aurretik datu hau, badaezpadan ere argitzeko, Ibon. Eta esan duenez, gizonezkoen kasuan berdinketa balego,
honako modu honetan desegingo litzateke berdinketa hori. Hemen irteratik atera, uartea baino lehentxeago dagoen baliza gorria, bandera gorria daukan baliza horretan buelta hartu, eta ona etorri. Eta emakumezkoen kasuan, handik atera, baliza hartatik, eta barrura etorri. Bada espada ere, ez da erresa hori gertatzea, baina ezin dugu esan inoiz gertatu ez denik. Aurten Zarautzen, bigarren jardunaldian, berdinketa izan zen, eta bideo bi finisharekin ere ezin izan zen hori argitu, eta bada espadan, esperientziak horretarako balio du, eta neurriak hartzea egokia da. Bueno, jaun Andreok, emakumen lehi hastear da. Meira, San Juan, Getaria Zarautz, Kabo, Orillo, Ibaika, Zumaia eta Santoña, branka aldean zenbakia daramate, epaile lan ere erresteko. Orain teknik aldetik eta gauza asko ditugu, kamarak eta bideofinishak eta GPS-ak eta, baina garai batean eguraldi beltzarekin eta zelkatze eguna tokatzen zenean eta ibon, zenbaki horrek ikaragarrizko garrantzia izan du. Hor begira, orain aipatu dugu berdinketaren kontua, zenbaki hau jartzen hasi ziren, oker espanago 1984 urtean, aurrek urtean, 83an, ikeragarrizko okazioa eta ikeragarrizko zalaparta sortu zelako, epaileek ere etzekitelako ordena, zein horretan irten ziren, orduan gainera lainoa ere sartu zen, eta zalaparta handi zamarraren ondorioz erabaki zuten, hor ikusko diogun, zenbaki hori, dortxal hori, jartzea treneruei. Iñaki Perez epaimai buru, goizean ere berak azalpen zehatzak eman ditu, ordezkarien bileran, eta uretako epaile, Aizea Fernandez, eta une batetik bestera, lanerako pronto izango dira hemen denak, ematen du atzerapen txiki bat ere izan daitekela, Ibon, danak txampatxoa jo, eta serietxo bat egiten ari direlako, ezta? Epaileak agindua eman die, emakumeen 8 treneruei, beroketan jarrai dezatela, zerbait, nobedadere emate edo gertatue izango da, eta, hasi behintzat, atzerapen koskor bat izango da. Eta hor begira, beste epailean ondagoen, hasierako baliza horretan, batel horretan, barruan egoten da, zertarako, patroiei estatxa emateko. Bandera ondoan ikusi dugun epaile hori. Hortxe dira beraz, atzerapen txikitxo bat izango du, emakumeen lehia honek, eta horrelakoetan honek tentsioa pixka bat areagotzeko, batzuk igual zerbait lasaitzeko ere bai, baina gehienentzat barruan duten korapilo hori oraindikan pixkat haunditzeko izaten da. Txarra izaten da, eta baldegu zer gertatzen den askotan, pixua harintzearen 5 minutu lehenago urbotila guztiak eta likido guztiak lehorrean uzten dira edorko ontziren batean. Hau luzatuko balitz, 15-20 minutu, espero ezagun laburrago izatea, kasu honetan emakumezkoak ura edateko uri gabe eta geratzen dira, eta orain garrantzitsuena inondikan ere jendea treneruan isilik eta patxara ez galtzea izaten da, oso horreza baita hor kontzentrazioa galtzea, jendea maldizioka, biragoka aztea, eta hor jakin egin behar da, eskarmentuarekin eta patxaran egoten. Bien bitartean, ordezkarien armaia honetan, lehendabiziko protagonista ekarriko dizuegu, Xabier Arrara, San Juan Darren presidentea, Arratsaldeon. Kaixo, Arratsaldeon. Iritsi da, ezta? Egutegian gorriz markatutako eguna. Bai, iritsi da, zorionez, askotan esaten da bezala, baina iritsi da, nervioz josita. Baina, denak espero genuen gutxinez honta iristea eta ilusioakin. Guk adibidez badaukagu sartzeko ilusio hori bainesketan eta bai mutiletan. Ikusiko dugu gero, hemen aldamenean daukagu Zumaiarren ordezkaria, iaz garaipena eskuratu zuen Zumaiak, gaurko lehia ere nahiko borrokatu izango da. Bai, oso borrokatua, azkeneko estroparan oso maila ona eman dute, bai Zumaiak eta bai Ibaikak. Orduan badakigu hortxe borrukan egongo direla zelkatzeko, hori ere bai gorakada egin du, eta ezin da inorratzean utzi, hasiera-hasieratik dena ematea joan behar dugu, eta abera da guk gure estropara egiten dugun eta zailkatzeri badaukagun. Sorterik onena emakumezkoentzat eta mutilentzat ere bai. Mila esker, bai. Arraraz jauna, ederra, litzateke hauentzat, bi traineru arraun elkarte batek guretan, emakume eta gizonak, eta hori ez da erresa. Urte bigena doa hauentzat. Orilok ere badu, Kabok ere bai, eta Zumaiak ere bai. Zumaiak ere bai, jakina, eta izu. Meirak ere bai, San Bertolamek. Meirak ere bai. Adira. Eta orduan hori beti da
erronka bikoitza, ezta? Erronka bikoitza. Bueno, estropaderemua Garbixamar ikusten dugu, eta epaimaitik momentuz atzera pentsu hau erabaki dute, ea lehen bailen hasteko moduan diren, eta bien bitartean, hementxe, informazioa banatuko dugu, eta protagonisten hitzak ere ekarriko ditugu poliki-poliki zuen gana, eta Sara Gandara prest da, bigarren protagonista batekin. Hemen daukat Angel Etxaniz, Zumaiarren ordezkaria, Arratsaldeon. Bai, Arratsaldeon. Zelan junda eguna luze, beti esate duzuek gauza bera danok, luze eguna gaur. Bai, nahiko luze egiten da, bai, goizetik anazten zaila txandak nola gelditu dian, eta bai, luze, baina, iritsi da. Eta guain gehiago luzatu dugu, orduan, itxoingo dugu beste pixkat. Lehenago esan dugu, ez da, Iazko irabazleak, 6. ekitaldian, Iazkoan, Galiziarrek beti irabazi dute, zeuek iritsi arte, eta aurten ze? Ikusiko dugu, gaur behintzat zailkatzen saiatu beharko dugu aurrena. Nik usten dut bastante gora etorri dela temporadan bukaerako, eta nik usten dut gaur lan egiten badu barruan behar gendukela. Eta mutilei dagokienez, KAE bat ligan ederki asko aritu zaite aurten, playoffetara, TK ligara igotzeko, eta hemen salkatzegerik? Ez dakit, pixkat burua dakau irailen 3. igande hortan jarrita ez, baina gaur ere etorria ilusioakin, aldan gauz itxukunen aitea, badakigu txartela oso garestea dela, gu burruko ordotik kanpoa egon gintezkela, baina beti sorpresak egoten dira eta esperantzatxo hori beti eduki behar da ez. Sorterik onena, biontzako, neskentzako eta mutientzako. Eskerrizko. Hortxe dira Zumaiarrak ere, itxaropentsu, eta beste klubetako ordezkariak ere bai. Esan dezagun, eguraldia, eguerdi partean baino pixka bat nahasiagoa edo ibon, lehen eguzkia eta haize gutxixiago, orain hodei batzuk sartzen ari dira hemen, kontxa inguru honetara, eta tarteka haize pixka bat ere antzematen da, adibidez hortxe. Hori da, aipa dezagun, iparrekialdeko haizea daukagula, dagoen haizerik, haundirik ez, zenbat izango da, 10 eta 15 kilometro orduko abiadura tartean izango da, nahikoa izan, haundirik ez, baina nahikoa pixka bat, urgaina pixka bat narrazteko eta bestetik ikusten diguna da, igeldo gaina hartan, laino beltzak eta bar, ez dakit, ni meteorologa ez naiz, ez dakit zer egingo duen eguraldia, baina normalen hau izango da haizeak horrela egotea, akaso ufadaren bat edo beste sartuko da, ufada horiek kalte handia egiten dute, baina iluna barra urbildu ala, normalean behera egingo du izan. Ontziak ari dira, epaileen agindutela berriro kokatzen, beroketa saiotxo hori egin dute, atzera bena, 7 minutukoa bai, ez da hori normala izaten hemen Donostian, eta bien bitartean, aldarte honean, lasai xamar hemen klubetako ordezkariak, eta behar bada, berandu uretaratu diren hoientzat, lagungarri izango da, gizonezkoen lehian arituko diren traineru hoientzat, beroketa oizkoa behintzat egiteko, ez da? Eta alderantziz, gara izatera direnentzat, kaltegarri. Beroketa luzatzeak askotan nervioa hiltzea dakar, tentsioa urduritasunez tentsio honori galtzea, eta hori arriskutsu esan enten da. Eta beste itxasoaren inguruan esan, aurrekoan aipatu genuen, itxasoa irakiten bezala, urgaina irakiten, eta hor lehen ikusi dugun irude horretan garbi ikusten da, ondoko itxasorik ez, baina urgaina bixi-bixi dago, eta horrekin kontu zibili behar da. Arraunan egin behar zaio, gaur bezalako egunetan, teknikoki eta oso exigentea da, estropa eremua. Hemen Santoñakoak, ura hidratazioa, gorputza ongi mantendu behar da, bai aurretik, bai ostean, kirolariak ondo zaindu behar du hori. Sara Gandara beste protagonista batekin, emakumeak berehala ematen du hasiko direla lanean, aurrera Sara. Kabotarren presidentarekin gaude hemen. Mario, muy buenas tardes. Hola, buenas tardes. Una cita marcada en rojo en el calendario. Las chicas, por ejemplo, ¿cómo lo lleváis hoy? Aparte de los nervios de rigor, pues sabemos que nuestras posibilidades son pocas. Venimos aquí, es el primer año, nos pasó lo mismo en la clasificadora de la Liga Euskotren, es nuestro primer año del equipo femenino, vamos a intentar hacerlo lo mejor posible y a ver lo que pasa. Con respecto a los chicos, idem, ¿verdad? Más nervios, quizás porque esta vez sí tenemos opciones,
estamos cuartos en la Liga San Miguel y bueno, tenemos el nivel para estar entre los 7 primeros, pero está claro que aquí hay muchos equipos que quieren estar entre los 7 primeros. Hay que intentarlo, vamos a pelear, los chicos están muy motivados, como decías, la tenemos marcada en rojo desde hace muchos meses y a ver si sale bien. Bueno, pues parece que empieza mal el día porque empezamos con un pequeño retraso que supongo que pondrá bastante más nerviosos a los participantes, ¿verdad? En este caso a las chicas ahora. Seguro que sí, las nuestras estaban un poquito nerviosas y ahora un poquito más. Vamos a ver si ya se resuelve este problema y ya podemos empezar. Mucha suerte, Mario. Muchas gracias. Bueno, jakin dugu azkenean arazoa zein izan den Santoñako arraunlari batek osasun azterketa pasatzerakoan ohizko parametroak ez ditula eman eta erabaki dutela lehiaketa batzordekoek kirolari hori aldatzea. Eta horregaitik atzerapena aldaketa hori egin dute. Eta pronto dira lanerako Erne, lehenengoz Meira hasiko da. Hortxe dira prest, Galiziarrak. Bandera gorria, bai! Ez dakit, lehenago zote duen askatu, Iruditu egin zait. Nik ez dut hori ikusi. Bueno, zerbait baldin bada, adieraziko dute igual. Ez dago hemen jende haupariak egiteko. Bueno, hementxe dira Jaun Andreok. Telesforo abal prestatzaile, Maria López patroilanetan aterka traineru horretan. Joan etorri bat, badakizue ziaboga bakarra, luze bakoitzean 1329 metro. Guztira itxas 1000 bat eterdi, 2768. Minutuko tartean denak, Meira lanean da, eta urrengoa San Juan izango da, irteera puntu horretan. Palka handiarekin, Mikel, Meira begira, horrek esan nahi du zerbait ikusi dutela, eta beldur puntua badela hor. 43 pala terdian, jo dute irtera eta orain zabalduko dute, noski. Hemen dira San Juan darrak. Eta hasi da estropada buentzat ere. Favoritoaren zama izango dute. Indarra ere bai. Demoraldi ederra eginda gero eta Eusko Tren Liga irabazi eta gero. Etxabek prestatutako emakumeako. 47 palan, lehenbiziko txampa. Eta hauek palka handia ez, pestaina. Erdiko pestaina jarri diote, traineruari aurrean, brankan. Eta Nerea Perez patroilanetan aldaketa egite erabaki du eta Juan Mari Etxabek biak maila honean, bat aukeratu behar eta gaurko lehiari begira hori izan da Etxabe entrenatzailearen erabakia. Denboraldian zehar Inder Paredes gehienetan titularra izan eta gero. Eta San Juan darren atzetik, Getaria Zarautz lanean, hortxe dira Esperantza ontziarekin, eta badoaz. Getaria Zarautz, erlojupeko lanean, Izaro Lestaio, patroi lanetan, Mertxe Aizpurua prestatzaile, eta hortxe dira. Ez daude, kinieletan, baina, zergaitik ez dute baitxaropenik izango. Burruka egin behar da, arretaz prestatu eta ekin. Zarauztarrek, Getaria Zarautzek aurten erakutsi duena da, bueno, hor borrokan egoteko muko taldea izan dezakela, aurten lehenbiziko urtea izan da, gogoan dut Pedreñan eta egintzen astebukarea horretan, maila oso txukuna erakutsi zuten, udaran, hobetu duten edo ez. 42 paladan, hor, begira. Eta raunean txukun, batean joz eta Eta laugarren taldea irteeran, emakumeen lehia honetan, zailkatze saio honetan, Cabo da Cruz izango da. Beni Silva prestatzaile, Erne hor dira eta, bai! Hor da, Cabo. Ea nola moldatzen diren gaur, esan digu, presidenteak leno ikastera datozela, esperientziarik ez dutela, horrela hartzen da esperientzia. Etorrita, lana eginda, eta hementxe ditugu, Natalia Tubioren agindutara, bera baita patroia, eta zenbat aldiz, babeslearen izena hor ikusita, herrian Xeira abestuz ospatu izan dituzte hemen Galiziarrek garaipenak, ematen du aurten hori behar bada urrutixiago dagoela, baina bate daki ibon. Itxura ala dauka, pentsa lehenbiziko post urteetan bandera irabazi, iaz ere borrokan bai,
Begiratzen ari nintzen, Kaboren brankan momentuz, palkari gabe, pestainari gabe atera den, ontzi bakarra, kuadrilla bakarra, hemen hori jo. Hemen hori jo. Txiki traineruarekin. Eta badoaz. Eta gogo galantarekin. Hurbil ikusten dute, txartela lortzeko posibilidade hori eta gogoti zaiatzeko tan hor dira. Claudio Etxeberria prestatutako emakumeak, Nadet Agirre, patroi lanetan. 47 palan, eta orain 43an momentu honetan. Hauek ere pestainarekin, eta nik uste dut horiok aukera izan dezakela. Horretarako gakoa, ziabogan, pelean borrokan egotea behintzat. Hauek begira, traineruaren aurrea, erreforma eginda, bere txiki trainerua Milibiaren molde zaharreko trainerua zen, eta bai brankan eta bai atzeko txopan, egin diote hain modan jarri den erreforma hori. Hemen Ibaika, jarraian Ibaika eta Zumaia izango dira, eta gero azkena Santoña. Hortxe doaz, Errenteriarrak. Madalen ontzian. Cortés prestatzaile eta patroilanetan Aiala Uribe Larrea. Bizi txampan, oraindikan ere motz, baina 49 palan, eta hori da, palka handiarekin. Pentsa ze erabaki ezberdinak hartzen dituzten, giro berdina ikusi, itxaso berdinari, eize berdinari, batzuk palka handia eta bestek batez. Zer den, entrenatzaileak zer erabaki ezberdinak hartzen dituzten. Ordabera Ibaika, demoraldi polita egin duen Arraun elkartea, eta poliki beti gora datorrena. Bien bitartean antxe Galiziarrak, kanpokaldean urrak naziago dira. Pentsazazue hortik aurrera, beste horren beste, egin behar dutela mutilek. 5 eta 49 Meiraren denbora Ziaboga garaian. Eta Zumaia, egungo txapelduna hasi da lanean. Ezkerreko lehioan, hor dira Zumaiar. Eta Meiraren Ziaboga, iritu zaiz zabala eta bestetik asko kostazaile irtetzea, Baldintzak ez dira honenak, baina aukeran xabaltxo bezala. Manterola prestatzaile, Telmo duen ontzian, Nagore Osoro, besoak astinduz. Eta lehen erreferentzia Meirarena izan da, 5 eta 49 lan erditan. San Juan ere hurbiltzen ari da balizara. Eta Santoña irtera puntuan. Begira San Juan darren denbora, 5 eta 50 Ibon. Bai. Eta hauek ere iruditu zait, hor aseguratze aldera, hor garbi ikusten da balizak hor daukan estruktura hori libratze aldera edo, zabal, baino nire gusturako aukeran xabalegi bezala, orain arteko bi ontziek. Hemen doa Santoña. Arraunlari bat aldatu eta gero, hemen Patxi Gonzálezek prestatutako taldea. Iraide Ruiz patroilanetan. Jaun Andreok, emakume denak lanean ditugu. 8 arraun elkarteak lanean, 5 eta 49 Meirak, Ziabogan, San Juanek, segundu bat gehiago, 5 eta 50. Lau arraun elkartek lortuko dute, txartela, aurtengo edizio honetan, bi jardunaldi erabaki horretan parte hartzeko, 7. banderaren bila. Eta Getaria Zarautz jarraian, hauen denbora apalagoa izango da. Begira aurrekalariak zer egin duen. Eta ordoaz. Ara, kale, joan zaioaren. Seguro jotzegatik palasko galdu ditu, eta begira zer gertatu zaino. Orain komeriak, zuzendu ezinik. 6-0-6. Getaria Zarautzen denbora. Eta segundo garantzitsuren bat, joan da hor kareletik Ibon. Bai, lehendik ere hor galduak eduko zituzten segundutxo batzuk. Eta gero kosta egintzaile, eta hemen ikusten dena irudi honetan hor poparea badela. Begira. Bada. Eta honek... Zala parte izango da hor, barrura. Gizonezkoen estropadari begira. Ekarriko du bai.
ekarriko du ondorioren bat. Hemen da Kabo. Momentuz erreferentzia Meirak markatu du 5:49 eta tarteak badira. Hor Kabokoak maniobra egiten. 5:49 Kabo. Eta normalean baino tarte handiagoak ere bai, Ibon. Hori da. Ontzi hauen artean. Bai, San Juan eta Meira bai, baino 9 segundo, bi ontzi hauek Kabori sartu dizkiotena. Oen, era bat aldatuko da, barrura, estropada, zeharo aldatuko da. Hemen Orio. Hor da Orio. Ziabogan asmatu beharra dago hemen, Hor dozen ardi bat segundo irabazteko galtzeko, emakume entrenero eta eramaten abiadurarekin, ez da askori behar. Hor ditugu Oriotarrak. Txukun. Animatuko dira erreferentzia hartzen dutenean. Ba, estropada buru, Eta 58 Orio. Eta Ziaboga kaskarren ez dute eman, Nire iritziz. Orain olatu horri jo behartzaio, lehenbiziko horri. Horri bili behar da bizi. 5:58 Orio. Meirak bat gehiago. Eta San Juanek bi gehiago. Eunenekoak baztertu ingo ditugu. Aurrengo biak Ibaika eta Zumaia izango dira. Santoña maila apalagoan dabil eta ez da leian izango. Ikus dezagun ba. Hor dator Ibaika. Bien bitartean helmugaren bila Meira ere ikusten dugu. Ezkerreko leioan. Ibaika. Eta geratzen zaio pixkat, Ibaikari. Hortxe dira. Krono interesgarri hauena ere. 5:49 Meiraren denbora. Abek ere segundo terdian, lau kuadrilla. Erne. Zumaia falta oraindik. Meira azken txampan. Meira. Bai, 11:08. Helmugako lehen erreferentzia hortxe dugu. Meirarena. Oainako Arraun elkartea dakizuenez, 11:08. Hor ikusten duzu orain San Juan ere bai. Eta bien bitartean eskuineko beste lehiatilean, hor da Zumaia. Orain txolatuan San Juan. Zumaiarrak Ziabogan. Gira aurrekalaria. Horri ere larri. 5:56 ala ere Zumaiak. Orain arteko denborarik onena, baina arazo handiekin oraindik, aurrekalariak oraindik ez du konpondu. Ba, orain hartu du Arrauna. Bai, segundu batzuk jundira. Bai, eta orain San Juan, helmugan. Bai, 11:07. Hasi gara, euneneko dantza horrekin. Behin-behinekoan, bideo finitxarekin aztertu aurretik. 87 eunen bizkorrago Meira baino. 11:07 San Juane. Ziabogan, Mikel, bost treneru barkatu. Segundo terdian, 2 segundo eskasian, Hemen ere berdintasuna nagusi. Erreferentzirik onena. Lan erditan Ziabogan Zumaiarena 5:56, baina aurrekalariak arazoak izan ditu bere arraun txikiarekin. Oriok 5:58, Meira eta Ibaika 5:59rekin, San Juan 5:50. Hoien artean dago leia, hoietako bat ematen du kolpearekin joango dela etxera, Kabo, Zarautz eta Santoña urrutixia. Begira, Santoñaren irudian, hor nola dagoen itxasoa. Olatu handirik ez, nuzko esan dut, ez dakizen bat aldiz, baina arraunerako txarra, olatu bizia baita, txikia baino bizia. Hor da torketaria Zarautz. Begira kronometroa. Aurrera. Orain arte amaitu dutenen artean, San Juanek 11:07, Meirak 11:08, hortik urruti izango da. Getaria Zarautz.
begira Santoña ere, lan erditan atzerapen ikaragarriarekin. 6:35 lan erditan Santoñak, denborarik apalena, 11:42 helmugan, Getaria zarautzen zen. 11:42 behin-behineko datua duzue hori. Erreferentzia, San Juanen markatu du, 11:07, Meirak 11:08. Eta hemen Boiroko emakumeak, Tubioren agindutara. Ziabogan galera pixka bat bazuten, 10 segunduko galera. Dirudienez, Meirari 10 segunduko zigorra, Ibon, ongi ikusi duzuzuk, 10 segunduko zigorra Meirari, irteran estatxa behar baino lehenago usteagatik. Niri bintzatala eriditu zain, nabarmen, 2 pare bat segundo bai. Heldu da orain Kabo. Ba, ederra da ba. Astakeria hori. Hori, barka ezina, izan behar nuen. Ezina, bai, zerbait larriagoa ez esateagaitik. Bai. Zerbait larriagoa ez esateagaitik. Kabo 11:26. Orio izango da hurrengoan, hurren almugan. Eta Meirak izandako zigor hori erabaki horra izango da. Hemen dator Orio, eta Oriok denbora gainditu edo ez, Meiraren zigorrarekin hortxe duegu. 11:07, 300 behin-behineko neurketan Oriorentzat. Barruan dira, bideo finishak argituko digu zein izan den azkarren hoien artean. San Juan Orio, Orio San Juan, baina argi dago Meirak 11:08 eginda, 11:18 jungo da, eta hortxe du gaurko honetan koska handia. Begira ospatzen hasiak dira, Ospatuko ez dute ba, jakina. Oriorentzat hor da albiste ona, eta orain badatorrena Ibaika da. Oso demora interesgarria markatuko dute, onena. Bai? Onena. 11:02 Ibaikarentzat. Estropada ederra egin dute. Eta Jaun Andreok, Zumaia falta zaigu. Ea bat Zumaiarrak. Zumaiarrek Ziabogan izan dute gora bera. Haundi samarra, nik uste dutan segundu eder batzuk joan dira. Erritmoan ere oi bezala, hau ez da Zumaiarra lerritzekoa, beraiek, erritmo pasuenean. Ibaika, Orio, San Juan, 11:07 dugu pantailan Oriotarren denbora, 11:07 San Juan darrena. Hauen aurretik Ibaikak 11:02 eta Meirak markatutakoa 11:18 Hori da gainditu beharreko langa. Barruan dira gainditu nola gainera. Zumaia bai 11:02. Ibaikarekin hor eunenekoen burrukan, aurten amortizatu behar dituzte bideo finishak, Ibon. Bai, hauek ere, pentsa. Eunenekotan Ibaika eta Zumaia, eta baita San Juan eta Orio bere ere. Santoña falta da, baina Santoña urruti ibiliko da. Joaneko luzean azkenak izan dira. Eta Jaun Andreok azkenean Ibaika, Zumaia, Orio, San Juan. Laboiek izango dira eselkatutakoak. Meira eta Kabo Galiziako bi ordezkariak txartelik gabe. Zarauz Getaria, Getaria Zarautz ere bai, eta Santoña hor ari da lanean, errespetu osoz zain jarraituko dugu hauek helmugako baliza hori gainditu arte, baina hori estropada gaur ikusi duguna, oreka handia, eunenekotan Ibaika eta Zumaia, 26 eunen Ibaikaren alde, gero Orio eta San Juan hauen artean beste 4, eta lehenengoak 4. 5 segundu, 5. Meira litzateke, 11:08, 11:08 egin dute, hala ere kanpoan lirateke. Kontsolamendu hori izango du, patroia. Hoixe izango du, patroiaren lasaitasunerako esan behar dut, ez da gititzik egokiena den, baina bestela eluke lasai egingo lo emakumeak. Eta hala ere, zigorri gabe ere,
bosgarren alitzateke gaurko honetan Meira, 6. Kabo, 7. Zarautz eta Galizia, hemengo nagusia emakumeen lehia 5 aldiz irabazitako lurraldea, ordezkaririk gabe izango da ondorengo 2 igandetan. Ordezkari denak euskaldunak izango dira. Ibaika, Zumaia, Orio eta San Juan, eta emakumeen lehia aipatzen dugunez, euskaldunak diot, Gipuzkoarrek, Bizkaitarrek ez dutelako hemen ordezkaritzarik. Arraunlariak bai, beste klubetan, baina klub bezala ordezkaritzarik ez. Berehala protagonistak Sara Gandararen eskutik, bien bitartean hemen da lanean Santoña. Santoña trainerua osatu du emakumeen mailan, baina urruti dira eta erritmo apalean. 34 pala hartu dizkiet Hortxe lehen. ditugu. Dena den, iaz baino, arraunean da itxurosago bai behintzat. Eta kirolariak ere prestatuago ere bai. Horren txolatu baina. Hor da, 12 eta 35 Santoñak ere amaitu ditu bere lanak. Beraz, guztien lanak bukatu eta gero, Ibaika, Zumaia, Orio eta San Juan izango dira. Donostiako 7. banderaren bila hemen lehian arituko direnak. Sabino Etxabeguren daukago hemen aldamenean, hori da hori, Soriona aurpegia, Bai, eskerrik asko, baina nahi gabetzatzen da. Benetan, asko entrenatu dugu, sufritu dugu nahi iristeko, eta oso pozila, oso pozik. Orain Soriona aurpegia lasaitasuna nagusi, eguna oso luze joan da, ez da? Eguna oso luze eginda, egun tensio asko dagon, zeren ez dakizu ze gertatuko da, bai, konfiatzen da, baina pasarte dena tensio asko dago, eta bai, lasai eta pozik. Beno, emakumezkoen lehiari dagokionez, historian lehen aldiz, ez da Galiziarik zailkatu, danak euskaldunak eta danak aukeran Gipuzkoarrak. Eta denak Gipuzkoarrak entian, bai, bitu, Gipuzkoarentzako zaurro duteko arrazoia ez, baina, horrela arauna gu kontentu eta Gipuzkoa sartuzko, kontentu hori, bai, egile zen. Zailkapena lortuta, orain datozen 2 igandiak erabakigarriak izango dira. Bai, entratzea gogo asko gintzenen, ja ez da bildurrak ginta horrela ez, eta disfrutatzea, eta alba da ondera eramatea. Bai, horrela den, eskerrik asko eta Soriona. Zuei. Txabeguren jauna pozik, errenteriarrentzat handia da, ikustea ontzia mengoian, eta hauexek dira epaimaiak emandako demorak. Ibaika, 11:02:10, Zumaiak 11:02:26. Beraz, 26 eunen bien artean. Orio 3, 11:07:42, San Juanek 11:07:46. 5 segundutan sartu dira lauak, hortik ere behar bada, atera beharko dugu ondorioren bat, igandeko lehiei begira. Gero, eta hemen dago kolpea, Meira eta Kabo, Galiziak ez du ordezkaritzarik izango, hemen 5 garaipen izan eta gero, 7. Zarautz, 8. Santoña eta pozik da Arostegi jauna, hori jotarren ordezkari aurrera zara. Beste Soriona aurpegi badaukagu hemen, Iñaki Arostegirena, Sorionak, Bai, eskerrik asko, eta Sorionak batez ere neskai eta entrenatzailei Claudio Etxeberria eta Erkiziai, benetako Sorionak, behingoz lortu dute eta merezitako izan da. Eta gainera, Sabin hori ere esan diot, ezta? Lehen aldiz, 7 ekitaldi hauetan, euskaldunak bakarrik arituko zarete hemen. Bai, gure aldetik lehen aldiz arituko geha, eta oso pozik, gaina iztet izugarrizko zailkapen estropada ikusi deula, lehenengoa 5 segundu atera izkigu, eta gero 3 traineru segundu baten ikustia ikaragarria izan da, eta oso pozik, eta gaina hori. 4 euskaldun, eta 4 euskaldun, baina gehiago 4 Gipuzkoar izango geha, 4 Gipuzkoar eta gora Gipuzkoa. Euneneko aldea izan da gaur protagonista, bideo finisa behar izan dugu jakiteko zen bagarren tokian gelditu zarete, eta kanpoko ziabogan, oker daudela gauzak, Bai, gaina nahiko ikustezan movimentu hor daudela kanpoan, eta emutilen kasuan rekorrido bikoitza imerko eta ber nola ikustean, baina bai. Zan desu bezala ziabogan gauzak ez duzian, nik egia zen ikusieten Meira eta San Juan edemora berdintxo egin duela gauza zailak ikusitu, baina guk ere berdindu deu, eta bueltako Luzia ere uste oso nahi deula, eta bezati zutena. Sorionak eman eskai, benetan merezi dutelako, aurten Euskotren Ligan ez hartzia pixka bat golpi hartu zuten, baina uste urdaran zehar aurrera pauso polita egin dutela, eta gaur baiestatu da aurrera pauso hori. Sorionak eta orain sorteon mutilentzat. Bale, eskerrik asko. Ikus dezagun Meiraren irteera, hortxe 10 segundu, Garbi. Ibon Gaztañazpik aurreratu digu, Garbi ikusi du hori, eta
Bi segundu esan duzu, behar bada ez, baina bat behintzat bai. Bat behintzat garbi. Bueno, hori argitu eta gero Jaun Andreok, zailkatutakoi sorionik beroena, Ibaika, Zumaia, Orio eta San Juan emakumeen leian izango dira. Tarte bat orain merkatala aholkuentzat eta berehala gizonezkoen zalkatze saioa izango dugu zuzenean.